Kaixo lagunak, eguerdion, hemen txenabil, gonbidatuan zait, da hau nahiko saltoka ibiltzea, eta ez dakit nundik ateako zaiten egia esan. Oi, ama, Sergi Sarmiento jauna, ongi etorri, zer moduz? Ongi etorri. Ongi? Bai. Hemen dakazue, Sergi Sarmiento, parkurren Espainiako txapelduna, sub-17, ezta? Horixe da. Adi lagunak, saio, bikaina dakau, eta txintxilika ibilko gea. Bueno, lagunak, ikusi ezue, zer maniobra, zer izan degin dekena? Side flip. Side flip, hori, back flip atzeaka, aurraka flip. Front flip. Front flip, eta ikindek, alboaka, no? Alboaka, hori da. Nola esan dek? Side flip. Side flip, eta beste aldeak ere bai? Side flip bere. Vale, ados. Bueno, zukalden zemuz moldatzeaiz. Bueno, zer egiten dut, erduan, ea zer prestatu hori dazun. Vale, zantziatek sopa salia izela. Bai, bai. Ramen sopa ezautze aldezu. Bai. Ingoia guantzeko zerbait, gure ikutuakin, eta ikusiko, taldi berian ondo pasa, eta ire disiplina esautu. Ados? Ados. Bota bostekua. Adi lagunak, guantxe gatoz, errezetaitea. Bueno, lagunak eta Sergi, esango hit pausuz pausun nundik noa ibiliko gean, bale? Bueno, azteko eta behin, behitu, hemen dakaun, bai, porruakin, asanaioakin, barrengorrik, baita ere botako dugu apio sustraia eta tipula. Honekin ingo dugu salda bat, bale? Orduan geho salda hori erabiliko dugu, gure sopa aberazteko. Baina sopa iteko ere bai, oinarrian ere aberazten jungo gea. Hemen dakau, shiitake perretxikua. Hau da perretxiko lehorra, etortzen dagoela, uretan jarriko dugu, eta ingo dugu hidratatu. Ur hori gordengo dugu, zatikan pixkat erabiliko dugu ur horrek bai sustantzia eukiko dugu, eta gure errezetai potentzia emateko. Ingo duguna hemen, kuiatxua, porrua, eta zainaioa txikitu, lauki txikitan, gorritu pixka lapikuan, behin lapikuan bere puntu hartu unian, perretxikoa botako iskilou, bere zukua ere bai, eta utziko dugu sukaldatzen pixkat. Gero zeingo dugu, gero ja, salda preste eukiko dugu, eta bertara botako dugu salda, eta nola ez, arrozan fideo hauek, bale? Hoi izangoek gure errezetan oinarria. Baina gero, bi lagungarri ingo dizkio bereziak, bueno, 3 kasu hontan, bat, hemen, dazkaula espinakak, ingo ditugula salteatu baratzuriakin, albuan lagungarri bezala jartzeko. Hor dakau paktxoia. Paktxoia ere bai ingo dugu egosi, eta gero gurinetan salteatu, eta baita ere lagungarri jarri. Eta 3. gauza, oso berezia, behitu hemen, arrautzak, ingo ditugu, arrautzak egosi uretan, baina 5 minutu. 5 minutu egon ondoren, ingo ditugu kaskatu, eta aldez aurretik prestatu deun, nasketa bat, hemen dakaula, soja saltza, azukria, jengibria, eta piper berdia. Horrek jarriko dudana ontzi batian, eta ingo dugu, 5 minutu egon ondoren egosten arrautzak, kaskatu eta sartuko ditugu soja horretara. Eta hor ja hartuko du beste 5 minutu egosten, ja hola kolore berezi bat, eta ikusiko txukun-txukuna geratuko. Bueno, eta hau esan da, labana zemuz moitzen. Hankak oso ondo, eskuke bai, labana? Ebai, ez da? Vale, ados. Bueno, jarriko jatiri, tipula zuritu, porru hau pusketetanin, eta zuk sopakin jarriko zea, bale? Eta nik, hasiko naiz, hauek hidratatzen, dare bai lagunduko izu zuri sopa martxan jartzen, bale? Ados? Vale. Venga, ekin. Hartu labana, eta hau nire kontu, eta hau ire kontu. Bueno, parkurra, danok esan dutzen deu, saltoka ibiltzean disiplina bezala, ez da? Da, obstakulo batetik bestea, ik esplikatu dugu zehazki zer deken parkurra. Bueno, parkurra da, elementu batetik bestera joateko, modu efizienteanean, azkenean. Leku batetik joatea, erdian ditugun obstakuluak eta saltoka egiten. Saiesten, ez da? Bai, hori da. Eta pixka flowak ine bai, no? Bai. Vale. Eta adibidez, nundikan zetorrek disiplina hau? Nun jaio guan hau? Disiplina hau Frantzian jaio zan. Bai, pentsatzen dutanak Amerikatik eta holakoak, baina frantzesa da. Frantzesa da, bai. Eta nolatan sortu zan hau? Bueno,
parkurra lehenengo pelikula batetik hasi zen, Yamakasi pelikulan, eta lehenengo parkur saltoak ikusi ziren, eta gero ja mundutik gehiago banatu egin zen kirol hau. Vale. Nun ikasi guan, nun ikusi guan, nola zitzan historia horrekin? Bueno, ni hasieran bideoak ikusten dituen YouTubeen eta parkurreko bideoak, eta gero, praktikatzen hasi nintzen, eta, ikusi nuen gustuko nuela eta parkurra egiten hasi nintzen. Eta adibidez, parkurra egiten hastez, ja parkurra nahi duelako ikasi, Onai gabe eskola saltoka jute itzan zuaitz batetik bestea eta espaloi batetik bestea. Bueno, nik badakit beti txikitango jute ginean, adibidez, txurilla zapaldu, ez da eskola, hori parkur ez da, no? Ez. Baina, bueno, nola induan nire lehendabiziko urratzak? Etxean egin nituen, nire amoma eta etiteke oe elastikoa erosi zidanten, eta horrekin, lehenengo txiribueltak egiten hasi nintzen, eta gero ja lurrera pasatu nituen guztiak. Baina parkurra berez, oe elastikoan ez da egiten, ez da? Ez, daude bi gauza, bata da parkurra eta bestea dira akrobaziak, eta ni akrobazietan espezialitatua nau. Ados, parkurran barruan ordune bai, akrobazia sartzen da, ez da? Bai, hori da. Zeratik adibidez, esan zea, Espainiako Superamazazpiko txapelduna, ez da? Bai, hori ze. Nola deik lehiaketa bat parkurrana? Zaila izan behar dik puntuazia, ez da? Bai, zaila da, eta gauza askoan kontuan izan behar dituzu. Adibidez, bost mortal edo bost akrobazia mota egin behar dira, puntuazio gehien alortzeko, eta... akrobazia mota hauek dira aurrerantza, albo baterantza side flipa egin dudan abraintze, atxerantza, twista gorputzari holan 360 graduko buelta, eta gero spin bat, ere. Eta gero, beste modulo guztiak jo behar dituzu adibidez, horma, muroa, barrak eta... Honenadek... Gauza desberdin asko itia, ez da? Bai, zirkuito berean. Hori adibez surfa, nik surfa ezautzetela berdina gertatzen da. Adibez, olatu batean, sekulako rantrina egiten badezu, baina dan arrantrinak ez duen beste balio. Egiten badezu rantrin bada olatuan, golpe bat ematea. Gero salto, eta gero arrastaka, gehiago balio du. Ez hiru berdinak itia bezera, ez da? Eta horra adibez, bost gauzakin behar dia, bai, puntuazio gehiena lortzeko, bai. Ez bostak ez badituzu egiten, Nola deitu jok huelta ematekena? Igual hori flip enaugar legintzen, baina nola twist, nola deitu jok? Bai, twist. Twist bat ingo jat, bantxinik. Hori inberde salto eta huelta, ez da? Salto eta 360 bosteko. Ja, zenba puntuazio zinitzekan hor? Bi puntu, bai. Bi puntu. Hogeta marretik puntu, bi ja horrekin lortzen dituzu. Ja horrekin bi, guan ja txiri buelta atzeaga, ja kaskua jarri berko nia. Zu jartzen dezu kaskuak eta holako gauza? Ez. Baina, beharko zan ikasteko behintzat, ez da? De kirol honetan ez da beharrezkoa. Baina, kontuz, Pizkanaka. Hori puskatu, bildurri gabe. Eman laban nahi. Eta... nola izan nintzen, nola tan ju nintzen txapelketa, nola jute aurkestea bat txapelketa batea, olakua? Ni orain dela pasan urtean lehenengo txapelketera aurkeztu nintzen, eta, Madrilen izan zen Spain Series kategoriakoa. Nola ditu jok? Spain Series kategoria. Eta, pasan urtean Pamplonan egin zen lehenengo nazionala. Eta, esperientzia berria frogatzeko sartu nintzen txapelketa horretara. Eta nola izan nuen? Aurrengo txapelketa jun, da irabazi nuen, o hori ez zuen irabazi? Hirugarren txapelketa irabazi nuen. Hirugarrena, bai. Lehendabizikoan ze gertatu ba, nola izan nuen? Lehenengoa izan zen bakarrik esperientzia lortzeko eta ikusteko nolakoa zen txapelketa batean parte hartzea. Eta bigarrena gehiago preparatu nuen, baina ez nuen lortu klasifikatzia. Eta ja azkenengoan, hau nazionala, lehenengo Espainiako nazionala izan da, eta irabaztea lortu izan dut. Zerri berri izan dek garaipen hori lortzeko? Konstantzia gehien, konstantzia egunero, saltoak errepikatu zetik, lehenengoan lurrera jozten zara, eta saltoa memorizatu egin behar duzu, zetik gainera begiak
zabalik joan behar dira, saltoa zuk ulertzeko zelan egin, eta gero airean ez jausteko lurrera. Karo, eta ondo jarteko hanga, eta eroitzen baseare bai, ondo eroitzeko, bai, ezta? Bai, klaro. Lesio batzuk eukiko dituzu, ezta? Oso gutxi. Oso gutxi, bai. Gaztia, izan dikan gomazkoa gomazkoa, Ondo. Bueno, eta hori guztietatik, zein da zure kiroleri guztia daka, bere don puntu bat, ez dakizuk backflitetan ona zean, edo zean ona... Backflitetan. Backflitetan, esan dezun bezala, akrobaziak iten da, ez da, zure puntu fuertia. Bai, nire puntu fuertea, bai. Eta hori dana, zeneko paritu zizun, gomazko nola esan dezu? Oe elastikoa. Oe elastiko hori? Bai. Zeneko paritu zizun hori, nolatan erosi zendun hori? Nire aitona monakora paritu zidaten nire urte betetxean. Vale, eta hori zeba, behaien oia espuzkatzeko edo zergatiko paritu ziren hori, Gutxi gora bera, bai. Zeba, nik zemia zeskare bai, bueno, gaztia eta horri biltzitu beti sofatik sofa, geho oetan saltoka, eta beti horre, ibiltzeko saltoka, buskatu ingo diala, zure ala ibiliko zinan, ez da? Bai. Ona. Zertzea, seme bakarra o anai gehiago dazkazu? Seme bakarra. Seme bakarra zea. Ondo. Bueno, bagoaz txerrik itxarrak hemen, Saldantzako, hauek hidratatzen jarritugu, saldan barazkitxo hauek jarritugu, venga, ni tipulakin lagunduko jat, eta zu gero asanaia zuritu, bale? Vale. Hori bai, bukatu mosten, eta bota, eta lau zatitan nin, ra, nola salda iteko dan, hola oso ondo, bikain. Ni tipula ingo jat, eta zuk asanaia zuritu, eta ere bai, holain, lau sortzi pusketetan, eta barroa bota, dena. Vale. Eta zergi, akrobazia hauetan, edozein elemento balio du? Bai, akrobazietan bai, zetik akrobazietan zure gorputza soilik erabiltzen duzu. Eta orduan, non nahi egin aldituzu akrobaziak eta parkurra ere. Vale, eta adibidez, leku iztuago alin bada eroritzen lekua, igual puntua handiagoak, ez da, pentsatzen dut. Bai, zetik zirkuitoa, bueno, diseinatuta dago leku errazak eta leku zailak parkurra eta akrobaziak egiteko. Eta horrekin puntuatzen dizute, eta zuze justinan, zer da hobeto, gauza zaian biagun, hobeto dakizun gauzak itea ondo itea, ez da? Igual puntuazio bai, ondo eroriko basea gehiago balioko du. Puntuazio gehiago lortzen dituzu, saltoa ondo erartzen baduzu. Vale, ados. Zein da indezun truko ikearrena, oiten dezun nola akrobazia bereziena edo? Triple mortala. Iru airean. Serio aiaiz? Bai. Aia, ama. Eta hori... Sekula ez dek buruak ineman, inun? Ez. Ondino ez. Bueno, egurra ikutuko jau, Aia, ama, iru, huelta, horrea abiadura bat hartzen dek, kiztona, ez da? Pentsatu, salto bat lurrean eginten duzunean, lehen egin dudan bezalakoa, segundu bat baino gutxiagoan egiten duzula. Karo. Haundiagoakin lasai, saldantzako data, haundiagoakin, oso ondo. Karo, segundu baten baino gutxio, inberdezu ariketa hori. Eta adibidez, zirkuitu hori jartzen duen, zenbat denbora dakazu ariketa guztiak iteko? Minutu bat ematen dizute, Minutu baten barruan inbiardia, ez da? Bai, baina pentsatu denbora guztian mugimenduan zaudela eta kardioa... Kriston energia, no? Kriston energia behar duzu eta... Boxioko konbate bak bezala, ia, ez da? Ia, eta normalean ni pentsaten... 40 segunduraino ez nazela heltzen, horrelako errekorridoa egitera. Eta hori dena lantzeko kardio ere bai lantzen dezu, dariketak egiten duzu? Kardioa egiten dut ere. Eta hau dena esan dezu, zein dia zure erreferentiak adibidez, nun ikusi ezu hau guztia? Bueno, lehenengoan guat parkour taldea ikusi neuen YouTubeen bideoak, eta oso asko erakarri zidaten, eta bueno, gero erreferente asko izan ditut momentu guztietan, baina bueno, azkenean referenteriko berena nire unaiz. Gala guztat zaitek, oli, Bueno, ondo gitxestik, Sergi. Hemen indiuna dek, salda martxan jarri, gero hasiko gea barazki hauek iten, salda sartu eta perretxiku salduta hoiteko, hau baratzuriak iningo deu, hori gurinakin, bitartean guaz ekorlegi, ikusiko zue ze leku eharra, ze barazki eharrak, eta ikusiko dugu paktxoia eta taktxoia nola azten dian, guazen bertara. Kaixo Joseba, hemen naukazu berriz Bakiotik. Ni Jon Ander Zaldueginaz,
eta ekorlegi elikaduraren arduraduna naz. Gaur, erakutsiko dizuet, bai pak choya eta tatsoia, barazki exotiko eta asiatarrak. Hemen gauz ja, gure negutegian, eta orain erakutsiko dizuet gure asatxinatar bat, pak choya dela. Hau, pak choya gure zerba moduko landare bat da. Hartuko dut bat eta erakutsiko dizuet nolakoa den. Bueno, ikusten duzuenez, gure zerba modukoa da. Zurtoin txuruia deko eta osto berdea. Eta hau, osto guztiak hartu ezkero, sukaldatzeko prest dago. Pak choya neguko barazki bat da, gero udaberrian zehar ere landatzen ditugu. Baina landatzen dugu batez be, ezberdintasun edo barietate pila eukiteko gure hotxaretan. Oindela 10 urte hasi ginen halako landareak ereiten, eta gero eta ezagunagoa da. Eta benetan gure platerretan erabiltzeko oso-osoa da. Zapore aldetik oso barazki fina da, oso urtsua eta gozoa ere ahoan. Pak choya kozinatzeko aukera pila daukazue. Bata da, bai lurrunetan, bai egosita, edo wok batean, halako salteago bat eginda, eta sopetan eta entzaladan oso-osoa da. Eta osasun aldetik, izango dizuet oso barazki aberatsa dela. Oso kaloria gutxi ditu, eta mineraletan eta vitaminetan oso aberatsa da. Bueno, hemen daukagu tatsoia, espinaka. Itxura du, baina azaki bat da. Tatsoia ez da bat ere ezaguna Euskal Herri mailan, baina denborarekin eta gero eta urteekin jendea gero eta gehiago ezagutzen du. Zapore aldetik ez dauka oso zapore indartsua, baina bai dago zitrikoen zaporea eta frutaren aroma. Osasun aldetik oso barazki osasungarria da. Zuntz pila dauka, potasio asko eta vitamina aldetik oso aberatsa da. Tatsoia jan daiteke gordinik entzaladetan, edo eta egosita ere soia saltzarekin. Gure barazki hotxaretan asko sartzen dugu eta jendea gordinik jaten du batez be. Entzaladetan eta fruitu lehorrekin oso ondo eskontzen da. Gure kontsumitzaileak oso gustura eramaten dute barazki berri hau, eta azoketan ere asko hartzen dute. Bueno, Joseba, gaur ezagutu dituzue pak choya eta tatsoia gure barazki asiarrak. Ea lortzen duzun jendeak eurekin sukaldatzea. Hurrengor arte! Jon Ander, mutil finaiz, ai ama, ze baratza eharra, Jope, dana txugun, eta esan dezun bezala gainea barazki berrik erakusten, eta gudanoi elikatzeko ematen. Bezarkada handi bat, eta ore bat iberriz hemen izata. Venga, bezarkada handi bat, egongo gaitu. Bueno, gurian jarraitu behar deu, hemen, salda martxan dakau, in behar deuna da, beitu, pak choya hau egosi ingo deu, egosi txiki bat emango diu. Ordun, ingosuna da, bakarra, ostoko latanak atera, eta gero uretatik pasatuko ditugu txukun egosten jartzeko, bale? Hau, zure kontu, jarriko etemene bai, nila pikua ja, hasiko naiz gainuntzeko barazkiak hemen iten, eta inbiardetena da, ura jarri, hoi jartzeko martxan. Bueno, alde batetik ura, beste alde batetik arrautzak ebai egosi behar ditut, eta oire bai martxan. Hau da gauza mordua. A ber, bai, moldatuko naiz. Venga, ingo deuna da, hau, bastarreago jarri, eta hemen sartu bestia arrautzana. Venga, urez beteko edana, zeatik jun behar deu hemen arrautzak egosten, eta bestian pak choya. Oso ondo. Bueno, hori ze, listo? Listo. Listo akak, bixi jaiz, la letxe. Bueno, ingo jaunaek hau nik uretatik pasako ja eta egosten jarrikoet. Eta zuk lagunduko diazu, betu, asanario hau zuritu eta txikitzen, bale? Bale. Eta hau hemen organikoa botako jau. Oso ondo. Bale, hemen jarriko eta azukria. Bale, jarriko soja, jengibre pixkat eta botako jot piperrare bai. Hor gero sartuko ditugu arrautzak 5 minutu egosiko dia hemen, eta gero hemen egosiko dia beste 5 minutu hola bixi, eta gero beste 10 minutu utziko dugu bertan zapore guztik hartzeko baitare, bale? Bale. Eta, adibidez, zuk lagun giruan eba egiten dezu? Bai.
Eta lagunak zesatei, lasai honai zergin megatziz amar, nahi dileik inditeke nahin, eta kiston golpiak hartuko eskile, ez da? Bai. Eta adibidez, hau ikasten dek profesionalki ere bai? Badaude entrenatzaileak hau ikasteko? Bai, badaude ja eskolak hau irakasten dutena, ja. Ni adibidez, Getxon La Fabrika izeneko zentru baten entrenatzen dut, astean behin. Ah, bale. Eta gero, astean 3 entrenatzen dut. Bai, osea, ja 3 parkurra entrenatzen dut. Bai, parkurra eta akrobaziak bien nasketa egiten dut. Ados. Eta adibidez, nola entrenatzen dek hau? Lehen esan deken bezala, salto berdina errepikatu edo? Bai, lehenengo saltoa pentsatu ze salto egingo dudan, eta gero hori pizkanaka lehenengo saltoa ulertu egin behar dozu, zelan egiten den mugimendu bat, eta gero gutxinaka saltoa egiten hasi lortu arte. Vale, eta adibidez, entrenatzaileak ze esaten dik? Nundik noa giatzen dik? Ze gauza esaten dizkik? Bueno, batzuetan esate uste eizu salto hau nahi eta nahi ez, eta beste batzuetan lagundu egiten dit. Vale, ados. Bueno, hau sartuko deu saldara, hor gainela ekena bota hemen organikoa, hau ja hemen jarriko deu, eta lagundu jazu pipertxo hori bai pusketa egiten, ni uste erdilakin nahiko, bale? Punta hartu eta pusketetan in. Eta hemen sartuko dira arrautzak ere bai egostea, eta ikusiko zuze arrautz bereziak ingoitugun gaur. Eharragateako dira. Eta hemen ingoitena da, ja, jengibre pusketa bat hartu, eta ere bai, sartuko ez soja saltzan, dana egostea elkarrekin. Bueno, eta zu, ze aizea ikasten guantxe? Bueno, ni oraintxe 2. batxillerra amaitzen nabil. Vale. Eta gero urrengo urtean, Bartzelonara edo Madrilera joango naiz, zinemagintzako espezialista kurtso bat egitera. Bai, Bai. Ze doble lanak eta olako bai, historik doble lanak, hori da. Arrisku. Akziozko arriskuetan, igual golpe bat jasotzen duten aktoreari, hori nik egiten dut. Ai, la leche, hortako grina asko kibiardek, ez da? Kemen haundilla, ez da? Bai. Ona. Bueno, baina zuke emango golpe hartu ezelo, baina ez tezu hartuko haundilla, ez da? Hori da ideia, ez da? Hori da ideia. Kontu zibili hai, Kontu zibili hai. Bueno, hemen uste pusketa bat hartuko etela, behitu, nik hause bakarrik hartukoet eta hau txiko dut geroko. Eta doble izateko garaian, ja txikitatik hain gustatzen zaizun hor pelikuletan da ikuste guanean, niko igolako gauzak ikoizkiat, Bai, akziozko pelikuletan gehienetan. Bai, Bai. Ona, baina igual karateko pelikulak eta bestiak eta olakoak bai? Bai. Ze ona, Eta adibidez, ez bildurra ematen, mina hartzeko, olakuak edo, ze? Ez, etikor espezialista izatean, hori dana segurua da, eta ez dozu inoiz minek hartzen. Claro, igual kalian okerrodek, olako lekutan baino, ez da? Bai. Gero badaude batzuk, ikusten dira interneten da olakoak, telatuan alde batetik bestia, eta olako gauzetak ze esaten dezu ezuek profesionalak zeatenak? Bueno, horrek zoruek bakarrik egiten dutela. Bai. Gauza da parkurritia eta bestia zorua gotia, ez da? Bai. Vale, Kirol guztietan gertatzen da. Bai, hala da. Egia zan, eskerokeri bada, adibidez ikusten dezu jendia telatu batetik bestea, eta esatezu ze biharra salto hori diteko, ez da? Bai, faietzen duzu eta... Eta eta beti dakazu portzentaje bat faiatzeko, ez da? Bai, beti dago arriskuren bat. Zukolako gauzak ez dituzu saiatzen orduan, ez da? Ez, ni seguro, beti. Ondo aiaiz. Bueno, hau inberdeuna da pixka gorritu, hemen, sustantzia emango dio, vale, oso ondo. Eta, bueno, txapelketetan, esan dezu, indezula guain, Espainiako sub-17ko txapelduna izan zea, ez da? Bai. Urrengua, no? Zein da urrengo urratza? Zein da eman berrezun urrengo urratza? Urrengo txapelketan parte hartzea. Bai, ez da? Eta noiz izango da, eta zein gozu bertan? Urrengo txapelketa, urte honetan izango dut, urte amaieran izango dela, eta ja kategoria absolutuan parte hartuko dut, ja 18 urte izango ditu dalako. Vale. Eta momentuz entrenatzen ari naiz ja txapelketa horretarako, hile asko falta dira oraindik, baina ja entrenatzen ari naiz. Bikain. Eta adibidez dizien absolutua jute zeanian, antzekoak izango dira ariketak edo... Bai, zetik txapelketa horretan freestylea praktikatzen da orduen freestyle estilo librea da. Estilo librea, oso eta bakoitzak egin dezake nahi dauena, azkenean. Eta zukin desunan 17 urteko hortan ez da estilo librea? Bai, estilo librea da. Bakoitzak nahi dauena egiten du eta horrekin puntuazioak lortu egiten dira. Bikain. Bueno, ingoetena da betu barruko hau, saldara gotakoet.
eta puxeta kanpokoak ingoitu lauki txikiak eta botako ditut bertara. Bueno, eta gero, adibidez, zuk guain absolutuan irabazten badezu edo, zein da hurrengo urratza? Gero da Europakua, edo da mundukoa, nola da historia? Gero herrialde bakoitzetik, hiru oberenak, podiumean, gelditu dien hiru oberenak, Europako txapelketara doaz. Vale. Eta, baldakizun nun da hona urten Europako txapelketa honun ingo da, edo? Ez, ondi ez dute abisatu. Guandikan ez dute abisatu. Ez. Eta guztia, dago federazioa, eta adibidez? Gimnasiako federazioa. Gimnasiakoa da, Bai, eta gimnasiak parkur kerora hartu du, eta orain lehenengo txapelketak ere egiten ari dira Espainia mailan. Ze ona. Bueno, hemen bagiztak txirrik itxarraka, A ber, zein behar dugu, hemen barazkitxo hauek, paktxoia egosten dakau, hemen ebai hau martxan. A ber, inberdeuna da, behitu, baratzuritxo hauek, txikitu izkiazu, bale? Ingoizuta hau hemen organikoa bota, dana txukun, eta baratzuri horiek txikitu, bale? Hemen koloria hartzen nahi zaita hau ja, ingo deuna da. Baitare, kuiatxua bota bertara, huelta eta huelta, eta guain, kuiatxua bota orduko, ingo ditutena da perretxikoak bota bertara. Eta, Sergi, zein da zure arieri horik, ez dakit, zaiena esatezuna, guain zu ba mazazpin eukiko zenun, ez dakit, kontraioen bat, o ez dakit, o katalana, o madrileñua, edo hemen Euskal Herri mailan. Zaragozako izan zen. Bai. Nola izen hasia mutilak? Bryce. Eta ze artista hutsa da ere bai. Eta nola irabazi zenion, ze? Hori, backflipa bi twistarekin egin nuen, lurrera. Doble backflip? Ez, backflipa bi twist. Osa, egiten un backflip bat bi twistekin. Bai, zuk lehen egin dozu twistarko bat, bi twisterekin egin nuen. Ai, la leche. Eta zutik jauzi nauen. Eta horrekin irabazi nuen, zeitik txapelketako saltorik zaiena egin nuen. Eta horrek puntuazia asko igozian, ez da? Bai. Ope, eta hori zein zenun, lurrian, edo altura batetik an... Altura batetik, gutxi gora bera horrelako altura batetik, eta lurrera. Karreriakin o karreria? Karreria barik. Barik, Igo eta salto atzerantza. Bai. Ai, ama. Eta horre zantzilean, ja, txundituta gelditu guan, ez da, tipua. Ze ona. Bueno, eta, hau, adibidez, urrengo urteako, eaman berkoitu gre bai, zehose berrilla, ez da? Esatek, ja, absolutoan ikua. Bai, absolutoan, ja. Igual, backflip o flip hori kon doble twist, ja motxa gelditzen dek, ez da? Bai. Orduan, zea iaiz pentsatzen, zer dakak esku artian? Bai, igual, beste twist bat ere gehitzea. Bai, Triple twist. Baina izan, goma badakak, hueltak azteko, ose? Gutxi gora bera. Ai, ama, ze ona, ai. Triple twist. Ai, ama, baina nik uste nun hori oe elastikoan, bai, baina oe elastiko gabe? Zaila da, oe elastikoan egin dezaket ja triple twista. Bai, Eta orain gutxinaka, lurrera pasatzen ari naiz, salto hori. Naiz, la leche. Bueno, hemen salda dakau martxan. Beitu, gure sopan oinarria hemen dakau. Eta esan dizuten bezala, guain botako jo hemen zukua dakau, perretxikona, eta bertara botako deu. Pixkat bertara, eta pixkat sopara. Hori aprobetxatu ingo deu bere sustantzia. Eta gero guain, hemen hau, erregoziko deu beste momentutxo bat, arrautzakin ingo deu guain trukua. Ia hemen 5 minutu badijoaz. Vale, ingo deuna beitu, Beitu, ontzi hau, gaina txikiago da, eta nik uste hemen sartuko detela. Igual beste bat txikio balin bagat, hobeto. Beitu, hauxe. Ingo deuna da, beitu. Hartu. Kaskatu. Baina ez zuritu, bale? Bakarrik kaskatu. Horrela xe. Eta hemen sartuko jat. Bale, haure bai. Kaskatu. Alde guztitatik an. Eta bertan sartu. Eta 3. hau ere bai. Eta gain dago, erdi egozita, baina hon behar du beste 5-10 minutu ia, egosten inmen indeun nasketa honekin. Ingo deuna da, bertara bota, eta guain egoziko deu beste pixkat, bertan, bale? Beitu, jarriko deu hemen egosten, horrela xe, zu basuan, eta esan deuna, gutxirenez, beste 5 minutu den behar du egosten, eta gero beste 10 minutu lasai beratzen, bale? Bale. Bueno, hau martxan dakau, hau ere bai, harrikua jarriko deudana hemen prest, hau soberan dakau,
oso ondo. Eta hemen betu guain murrizten daola, xitak eta dana gota diula, guain hemen soja saltza gotako deu. Vale, oso ondo. Asiako sopak eta asiako jakia gustatzen zaizkik? Bai. Gaur ikutu hori eman diota. Bueno, eta hain berdeuna dare, bai, iragatzi paktxoia, hemen dakaula, ingo deun bakarra da. Hemen ikustezue erraskan gauza asko daudela, baina oso garbia gaude, Ur pixka pasata, ez da hemen ezerpeatuta, zeituan garbituko deudana. Bueno, hau hemen txedakau, eta bitartian jungo gea, duzu tabernara, eta bertan prestatu izkigue, xitake txibierroak. Guazen ikustea. Haupa Joseba, Iratxe Mikel eta Iban gara eta Durangon gauz, Duzu Kafe Tabernan. Etorri gurekin eta erakutsiko dutzugu zer egiten dugun. Duzu Kafe Taberna zabaldu eben Ibanek eta Iratxek eta maiatzian egingo die 2 urte zabaldu zanetik. Duzu Kafe Tabernaren berezitasuna da, garela jatetxe vegano eta vegetariano bat, eta saiatzen garela hona etortzen den guztia posi jutie, gustora egotie, eta danari pinten dotzagun maitasuna. Duzu Kafe Tabernan eskaintzen duguna da, astien zier eguneko platera, izeten dela plater bat eta gero postria, eta gero asteburuetan dekogu menua, eta horre bilatzen dugu esperientzia desberdin bat, jentiek dekolako pizkat pentsaderie, janari veganoa dela pizkat aspergarria, eta topatzen dugu pentsaera hori jentiek aldatzia. Deko guzen pintxuen artien arrakastatzuena tortillie da. Azkenien da arrautz gabeko tortilla bat, eta jentiek zaporearekin flipa biten dau pizkat, esaten hau, benetan ez teko arrautzik, eta jente askorik kostau biten jako sinistie ez teko arrautzik. Bueno, oin Duzu Kafe Tabernaren historia esagututa gero, jungo gara sukaldera, errezeta gozo-gozo bat prestatzen. Hemen gauz Duzu Kafe Tabernako sukaldean, Ibanekin dala sukalde burua, eta Duzuko artista. Eta gaurko errezeta izango die zitake txibierroak edo rabak. Eta bueno, hemen deko guze erabiliko duguzen osagaiak, alde batetik zelan ez zitake perretxikoak, gero beste alde batetik masi eiteko dekogu ura, dekogu garbantzo uruna, dekogu arto uruna, legamia, gatza, kurkuma eta ospina. Eta gero amaitzeko eta dekoratzeko limoia. Azteko txikituko dugu zitakeak. Zitake perretxikoak japonezi datoz, baina Euskal Herri mailan gero eta ezagunagoak dira eta gastronomian gero eta gehiago erabiltzen dira. Duzu Kafe Tabernan produktua emoten dotzagu garrantzia handia, eta batez be saiatzen gara inguruko komertzioan dana erosten, eta batez be bezeroai kalitatea eskaintzen. Eta hemen saiatzen gara bebai sukalde inklusibo bat egiten. Etortzen dan edozein, bazkinen jentiek dekoz alergiak edo jateko era desberdinak, eta saiatzen gara hemen arazorik ez eukiteko edozer jateko. Adibidez gaurko zitake rabak, ez teke arrautzik, vegano ejan aldabe, zeliaku ejan aldabe, eta die azkenien edozein bezerorentzako. Gero, ingo dugu masa bat beste osagai guztizekin, masakin amaitzeko, danan aztauko dugu ondo. Jatetxonetan sukaldean ez dugu erabiltzen animalizetatik datorren esebez. Baina, kafi eiteko bai dekogu esnea, hori da erabiltzen dugun bakarra. Eta gero, dekoguz esne vegetalak kafeak eiteko. Bale, oin masi egin dekogu, eta hurrengo pausu izango da, zitake perretxikoak harto urunetik pasatzie pizkat, eta hortik ja zuzenien masara. Plater honetaz aparte, bebai arrakastadekien beste plater batzuk die Duzu ensalada eta gure takoak. Gero frijitu ingo doguz. Zitakeak frijitu doguz eta badeko gudana prest. Urrengo pausoa eta azkena da platera edo errazioa aurkestea. Bueno, Joseba, hemen dekozuz gure zitake txibierroak, espero dut gustau izena, eta probatzie gure bozu, badakizun un gau esan, Durangon Duzu Kafe Taberna. Agur! Haupa irukote, eharra indituenak horre, perretxiki baten purati pasat, egon txala edar bat, eta egia zan, ze gauza berezia, eta gustagarria. Bezarka da hondi bat,
eta gurean jarraituko dugu. Horrela jarraitu danei goxatu arazten. Bueno, gurean jarraitzeko, hemen dakauna, betu sopak, hartu bere sustantzia. Kasu honetan salda erabiliko dugu, baina barazkik ez ditugu botako. Gio barazki horiek alditugu birrindu, eta krematxo batin, zeo zertako erabiltzeko. Baina kasu honetan, behitu hemen ja, gure perretxiku 6 txura hartu duten, eta ingo deuna da, salda bota iragatzita, bale? Eta hemen dazkaure bai arrautzak prest, eta hemen dakau, baratzuri ja, zergik induna ziazerbak pasatzeko, eta arteako beste sartagin bat, gurinakin paktxoia salteatzeko, bale? Bueno, ordun, hau martxan dakaunez, ni hau iragatzikoet eta fideoak arrozan abotako isiot barroa, eta zuk arrautza zuritzen lagunduko jazu, bale? Vale. Ni usteet, bai, epeldu dira pixkat, eta ondo dengo dira ja zuritzeko. Ordun, hartu, bildurri gabe, atera, pixka gehiago kaskatu nabazu, erresago soltatzeko, eta behitu, hemen eukitzeko beti telatxo txiki fin bat, hortik harrapatu, eta hortik askatu, bale? Venga, ire kontu. Nik hemen esan bezala botakoet, hau azteko eta behin jarrikoet pixkat egur gehiokin, bale? Eta botako deu bertara, salda. Egia esan sustantzia hartu du salda honek, Bale. Venga, da nabarroa. Ai, erriten eizela. Bale, behitu, ze sustantzia dakan honek, Ai, ama, earra indiau sopa, elkarrekin, ona. Bueno, hau, esan deun bezera, berrera albiliko deu. Eta hemen, igual, gehiagi izango dana botatzia. Ni usten dut, erdila botako deula. Hartu, holaxe, eta horrekin nahiko izango deu. Hau, gordingo deu, oso ondo. Venga, hau martxan dakau, eta esan bezala, baten gurina, eta bestian oleilua. Hemen, patxoiantzako, eta hemen, ziazerbentzako. Bueno, hemen txe, ziazerbak txikituta. Ze, txukuna ez da? Berezila ez da? Eta goxua ez, oso goxua gelditzea, ikusikoek. Bueno, eta hemen bai dakatena da, tipulina, botako jau, tipulin adarra, fina moztuta, azkenian sopai gainetikan. Bueno, eta trikitixare bai jotzekela. Bai. Nola bai, beti danik? Bai, nire ama trikitirza irakaslia da. Bai, Bai. Ze ona, hi. Eta orduan amak eakutziko zin, ez da? Bai. Zitezin, obligatu, kalasetik atea, eta venga, bestela piperritegua, no ze. Gutxi gora bera. Gutxi gora bera. Nolatan, eta zuri beti gustatu izan zaizu, beti trikitixa, o panderuare, bai, beste... Bai, panderuare joten dut. Bai, eta beste gitarra taulakuak ja? Oaindik ez. Vale. Eta, zenbat urte txokin hasitzan? Lau bost urtekin? Bai. Beginak itxita joko zurdu mila illa, ez da? Ia. Ze, ona. Eta, jutezea adibidez erromerita, edo leku berezita, edo banda batekin. Kaletik jotzek? Bai, zapaturo. Zapaturo? Bai, herri alai izeneko programa batean. Eta bueno, bikoteka, zapaturo, gune desberdinetan, kalera ateatzen gara. Eta, herri alaitzeko. Ze, ona. Baina, ordi, festagiro gabe eta ezer gabe, zuek ateatzen zate eta zuek jartze zuek girua. Bai. Ona. Eta zenekin ateatzezea? Bueno, tokatzen zaidanarekin. Bai, txandaka egiten dugu, taldean 6 pertsona gara, eta bakoitzan txandaka. Eta ze musika mota jotzezu? Ni pentsatzen euskal musika joko zuela? Bai, gehien ez, eta gero beste musika modernua ere. Bai, ze musika, ze abestik jotzituk adibidez? Bueno, untxa taldeko abestiak ere, gero erreketoie abestiren bat ere. Benetan? Bai. Despacito lehen modan zegoen abestia ere, bai. Vale. Eta hori danak, amak ikasizkik, o despazito eta horiek ez dizkik amak eakutzi? Bai, danak amak. Ai, ama, ze gauza ona. Amak noiztik amatitu klasia, beti danik ematitu klasiak ebai? Bai. Vale. Eta ze emateu, ze daka, eskola baten, edo daka bere... Zornotzako musika eskolan egiten. Zornotzako musika eskolan, vale. Eta, orduan aman ogibidia, ama musikera da, beti musika giruan ibiltzen da? Bai. Edo hori bere lanetik aparte egiteu? Ez, bere lana da. Bere lana da. Ze ona. Bikain. Eta, abesten ebai animatzea, abesteare bai? Noiz benka bai, Bai. Laundu berbada, abestu berbada, abestuitek, Bai. Ez eiz ezertan kikiltzen, ez da? Ez. Ondo.
Ia ama ze sustantzia idan hartzen gure sopa hau, Oitu sari. Earra indio gaurkoan bai. Earra igaitu egiten. Bueno, eta gero gaini hau pasatuko dugu, hau bai, arrautza bajarriko jo gainean, earra indio. Hau, indeun nasketa, batzuk esan, jode, 3 arrautzen tako, hainbeste soja, hainbeste azukre. Alda berrera bili, bale? Pare bat aldiz, ezin dezu berrera bili 10 aldiz, porque gero murrizten jutea eta potente jartzea zaporia, bale? Bale, hau hemen, esan deun bezala arrozan fideuak kenduko dituguten mendikan. Eta hau ere bai, oso ondo, eta oain ibiardetena da. Hau, esan deun bezala gurinetan pasa, bale, oso ondo, eta zia zerbak baratzuria kolori hartuko ziak eta tita bota berdiat. 1, 2, 3, eta 4, venga, haure bai, basiak. Hemen huelta eta huelta. Bueno, eta lehiaketaz aparte, erakustaldiak eta parkurranak eta egiten dituzu ere bai, edo? Bai. Vale, eta nondik noa ibilizea, erakustaldi horiek egiten? Bueno, Bilbon eta Zornotzan ere egin ditut erakustaldiak. Vale, Zornotzakua iz, ezta? Bai, Zornotzakua. Eta Zornotzan dituzu, eta Bilbon bai, Bai, Bilbon ere. Vale, eta Bilbon, nun tokatu zaizu itia, hundit jada eta Bilbon? Kale nagusian. Kale nagusian, Bai. Danan kale giruan, Korte Ingles ondoan, egon kirolegunean, bai, exhibizio bat egiten, eta oso polita, jende asko hurbildu izan. Ona, eta hor bakarrik egon, o jende gehiagokin? Jende gehiagokin, bai. Talde giruan orduan, ezta? Bai. Esan dezun bezala, gaina bakarkako lan bada, baina talde giruan itean zerbait da, ezta? Bai. Behitu zea zerbak, Huelta eta huelta. Gatza tanto bat, eta listo. Hauek bai, nola egozi deun lenotikan, hauek gurinetan pasatu deu, eta listo. Haure honea, agonea, eta guain, botako aldek izkusoinuakin abesti txikin bat edo ni plateratzen duten bitartian. Bai. Ze abestuko zu? Ose joko zu? Abesti bat ustot ezaguna egingo zaizula. Bai? Bai. Venga, baik eskusoinua hartu, jantzi, eta ni plateratzen. Eskua garbitu hemen, eskusoinua garbitak ageta. Vale? Vale. Venga, guantxe gatoz, eskusoinua jarriko eta guantxe jarriko hemen dantzan. Nausiaiz. Girua hartzen, akrobazia hartzen, eta hola jarraitu, bale? Goxatzen. Hemen dakau, gure gaurko euskal ramena, zer giren omenez. Zorionak eta jarraitu txapel asko ekartzen, bale? Eskerrik asko. Agur lagunak, agur.